Bukatu dira San Bartolome jaiak ere bai. Txupinazoa egin zuten abuztuaren 23a, murtxapelketaz gain, trikipoteoa arrapaladan taldearekin. Abuztuaren 24ean mesa nagusia izan zen, ikusi dezakezuen bezala, gargantu egon zen, dantza saioa ere bai, Urdaibai kantagunea, txistorra eta tukatukada batukada. Ostean Zeigorrekin festa egin zen. Abuztuaren 26an berriz, txirrindulari lasterketa egon zen, ikusi dezakezuen bezala, eta Errenteriako 5. estropada lasterketa ere gauzatu zen. 7etan familientzako txokoa eta puzgarriak egon ziren. Urdaibai eskola elkarteak antolatuta. 8:30etan berriz, orkesta elektro txarangaren txanda izan zen. Eta abuztuaren 27an, Aikido arte martzialen erakusketa egon zen goizean, tortilla txapelketaz gain, trikipoteoa egin zen gazteak txistulari elkartearekin. Horrez gain, 5. laida Errenteria piragua zeharkaldia egin zen, eta arratsaldez, 3:00etan aurkezten dugun bezala, 6:30etan kukaina eta pirauen harrera egin zen. Amaitzeko, Basa Jaun erromeria taldeak musika jarri zuen herritarrak alaitzeko.